Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Jaio eta hil, denok berdin. Peru eta Xarif, San Francisco auzoan batu dira munduko arrozen jaian. Kultura artekotasuna bultzatu eta indartzea da topaketon helburua. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Jo, Sarif, posaparretan etortzen naiz hemengo jaialdira. Urtean baino urtean posako gainera. Giro paregabea sortzen da. Jaia eta aldarrikapena uztartzen dira hemen, arroz ezberdinen usainera. Bai, ez da? Neuri ere gero eta hunkigarriagoa egiten zait. Zoragarria da munduko kultura ezberdinak elkarrekin jaten eta ondo pasatzen ikustea. 3.000 lagunetik gora elkartu gara aurten. 3.000 lagun? Arazelako jendetza! Bai ba, 60 nazionalitate baino gehiagoko 3.000 lagun. Ene? Bai, jatorri askotako bilbotarrak batu gara. Dena dela, sorlekuak sorleku, uste dugun baino berdinagoak gara, Ona hemen adibide argia. Denok jaten dugu arroza. Bakoitzak bere erara eginda. Zer esanik ez. Sarritan, beste kultura batzuk desberdintzat eta urrunekotzat ditugu, baina alderdi askok lotzen gaituzte. Baina txarrena ez da desberdin edo urruneko sentitzea. Jarrera mingarriagoak daude Peru. Ustelez eta aurreiritziz josita bizi da jendea. Eta azken aldian, egunerokoak bihurtu dira portaera xenofoboak. Behin Einstein irakurri nion, estereotipo bat ezerestea baino errazagoa dela, atomo bat desegitea. Ez da makala egiteko daukaguna gero. Bai, bide luzea daukagu aurretik. Eskerrak gauzak aldatzeko urratsak ematen hasi garen. Era honetako ekitaldiak oso indargarriak dira borroka horretan. Xarif, eta zuek zelan prestatuko duzue arroza? Masi arroza jaten dugu guk. Itzel dago. Bai? Eta ze osagai dauka? Bueno, prestatzeko modu asko daude. Guk esaterako, okela txikitua, fruitu lehorrak eta kanela nahasten dizkiogu arrozari. Derrigor egon behar duko oso arroz horrek. Utziko didazu probatzen? Obez. Mila esker, Xarif. Ara hor mamadu. Hala, guazen gainerakoekin kale jirara. Peruk zera esan du. Arazelako jendetza! Sarritan, harridura perpausak sortzeko, erakusleetatik datozen leku eta modu aditzondo ez baliatzen gara. Adibidez, haran hor datorren, alferralakoa. Bestalde audio Xarifek. Dena dela, sorlekuak sorleku, uste dugun baino berdinagoak gara, Esaldi hau konparaziozko bainoago egituraren bitartez eratzen da. Gehien batean adjektiboak eta adverbioak konparatzen dira. Erosoagoa da besteek egindakoei aitzakiak ipintzea norberak egitea baino. Ez dago gauza txarragorik norberak emandako berbaiatea baino. Ondoren, Peru galdera ho egin dio Xarifi. Eta ze osagai dauka? Zer osagai ala zein osagai? Noiz erabiliko dugu zer galdetzailea eta noiz zein? Galdera irekietan zer erabiltzea da egokiena, baita zenbatekoren esanahia duenean ere. Zer daramazu poltza horretan? Zer ordu da? Bestalde, multzo batetik bat bereizi behar denean, zein erabiltzea da aukera egokiagoa. Aipatutakoen artean, zein herritako jaiak gustatzen zaizkizu gehien? Praka hauetatik zein da erosoena? Bukatzeko, Xarifi esapide hau entzun diogu. Obez! Esaten dena begien bistakotzat hartzen dela edo ziurra dela adierazteko erabiltzen da esapide hori. Horren parekoak dira, jakina, noski, zalantzarik gabe, bai ba eta bai horixe.
Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.